Ulantxaren negarra liburuan agertzen dut batez ere, nik zapelatza deitzen nuen hegazti hura, etxetik joan da ulantxa zela ikasi nuen bezala, bidai bat hasi zela hor, odisea bat deitu altzaiona agian, nun da, etxeko falta, etxeko utxunea, herri mina, oroimin asko lagunenak, urruneko gauza askonak, aipatzen ditudan, bizipen desberdinak, eta bide hortan, odisea hortan egin ditudan lagun berriak, familia, gauzak, badela negatibotik edo ilunetik, baina badela argitik, baikorretik, da baikorretik heltzea, bizitu dudan guztio horri, ahaztu gabe, hau dela nire kontakizun bat. Hau bizitu duten, hainitzek, badakatela holako kontakizuna handia, ze hemen dagoela nola gaiteko haustura emozional, mina eta gauza asko biltzen dituna, eta gertatu egin dela ez dela asmatua izan.